Bueno, oindala bi urte, 2017ko ikainen aurkeztu genuen lehengua, eskularrubeltzak bildumaren lehengo liburua. Orduan ezagutu ginen, Joseba eta ni. Eta eskularrubeltzak eta gero, etorri zan kastina, ikas bidaia eta gaur aurkeztuko dugu IES. Dala, momentuz bentzat bildumari bukara emango diona. Eta nik lehen Josebakin komentatzen egon ez, eta niretzako lehenengo aldi izan da, basiratikan bilduma bat izango dela jakinda idatzi dutela. Eta horrek suposatzen du erronka bat, baina suposatzen du batez ere abentura oso politxa ze ikusten dituzu pixka zure aurrak, zure umiak, zure pertsonaiak garatzen eta azten ez da. Zuk ez dakizkizun gauza asko kontatzizkizue, eta nik uste dori nabari dela bilduman zehar, ez? Neri dagokionean, oza, nire tokatzen zainan partetik testuan, eta nik uste dut ilustrazioetan ere pixkat, oin Josua kontatuko dugu, baina gertatu dela hori, ez da? Bai, bilduma bat izan da, aukera eman dit neri ere bai marrazkilari bezala estetika bat sortzeko, ez bakarrekan gauza puntual bat, baizik eta pertsonaia batzuk garatu, gero bizitza bat izan dezaketenak, ez da? Eta ala gertatu da, Jasonek oso bilakaera polita eman dira pertsonaiei, aldatzen joan dira, ez dira, itxuraz ere ez dira monolitikoak izan, joan dira aldatzen, benetako pertsona bat dira bezala, eta nire lana izan da pixko bat saiatzea, bilakaera guzti hau estetika bat bilatuaz nabarmentzea, ez da? Oso, egia esan, gutxitan sortatzen den aukera bat da, eta nik uste egile askok beti pentsatzen dutena edo nahiko luketena egin, eta benetan asko disfrutatu dut lan honekin. Bai, ba hori. Bilduma bezala erosi daitekela, banan-banan baita ere, baina ni beti gomendatzen dut, azkenean jarripena dokatelako ekonologikoki erostea, ezta? Eskularrubeltzak, kastina, ikasbidaia, eta gaur aurkeztuko duguna, IES.